baserri batean, 3 asto zeuzkaten etxeko edo baserriko lanak egiten laguntzeko. Urte asko zeramatzaten etxartako lanak egiten, sorotik zakuak, zelaitik belarra, eta basotik egurrera ematen zuten. Baina urteak pasa ahala, astoak sartu egin ziren. Berriro ere etzan da. Maritxu! Maritxu! Bai, banoa! Aulutxa! Maritxu! Maritxu! Zer duzu gizona, ui horiekin. Asto zarragoak dagoeneko ez dute lanerako balio. Bai, martxa honetan ez ditugu lanak berehalako egin. Lehengoan ferian ikusitako zaldiak erosi barko je. Ideia ona egin. Baserritik alde egin eta laster, bide bazterrean arnaska zeuden txakur batzuekin egin zuten topo. Kaixo txakurrak, zer gertatzen zaizue? Zatozte gurekin Urrestillako batara. Abiatu ziren astoak eta txakurrak, eta berehala, lehen txakurrak bezala, oraingoan katuak aurkitu zituzten. Zer gertatzen zaizue? Miau, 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 miau. Zordinak eman digu, kristoren kortea. Ipurdia daukagu, gorri-gorria. Miau, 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 miau.
Astoak, txakurrak eta katuak elkarrekin abiatu ziren. Bidean, oilategi batetik pasa eta kukurrukuka ari ziren oilar zahar batzuekin egin zuten topo. Kukuruku! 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 Nori deitzen diozue? Oilarrek ere baietz esan zuten, denak ekin zioten bada Urrestilako bideari. Baina gaua heldu zen, etxe baten argia ikusi zuten eta bertara hurbildu ziren. Bat leihotik begira jarri zen. Astoak, txakurrak, katuak eta oilarrak borobilean jarri eta bilera egin zuten. Zerbait egin behar dugu. Lapur hauek beldurtu behar ditugu. Bat, bi eta hiru! Soinu bat entzun dut. Zote da? Eta jabea bada? Guazen urrutira. Soinu bat entzun dut, norotela, arama jabea bada, guazen urrutira. Aiama espetxean sartuko gaituzteta, espetxean sartuko gaituzteta, Lapurren etxera sartu eta ederki afaldu zuten gure animaliek. Lapurrak ez ziren etxe hartara gehiago hurbildu. Astoek, txakurrek, katuek eta oilarrek banda osatu eta sekulako erromeriak antolatu zituzten.